Ikasturte hasierak batzutan izaten dira aurreko ikasturtearen jarraipena, eta beste batzutan barrez erronka berrixei eusteko unia. Gaur Bergarako Ipintza Institutora etorri gara, eta ikasturte barri eta berezi bat ekin dutzien ikasliekin elkartuko gara. 608 ikasle, dia guztira, eta horietako batzuk, askotariko kontuak ikasteko aukera dago hemen, gu baina gaur debatxeko lehenengo mailara, etorri dien ikasle batzurekin elkartuko gare. Hain justu, Barrixek etorri dira, Angiosartik, Antzulatik eta Elgetatik. Guk horietako batzurekin egoteko aukera izango dugu gaur. Hogeita 9 ikasle etorri dira Antzolatik Ipintza Institutora. Eta horietako birekin gauz, Bidarte Aizkorbe eta Ekaitze Hurtadorekin hain justu. Egunon bixori? Egunon. Ondo? Bai. Klasetik atara zaituztegu. Trabazuentzako hori edo mesedea kaso? Mesedia, kristona. Zertan zinguzien momentu horretan? Ze ikasgeitan zinguzien Ekaitz? Matematika. Zela doro jesumak? Ondo. Bai. Zer betzeta gatzu eskola Barrixe zuri? Ondo hau. Zuen eskolea txikitxugo izango zan? Ez dakit zelan sentitzen zaren hemen, da gustoko dozune ipintza? Gustoko hauka, baina alde batetik kriston aldaketia izan da, ze ez dakigu pasilloak eta bape ondo, baina beste batetik ikasteko modua eta bastante ona da. Gogo euketzuen baina Antzolako eskolie bukatu eta bertara etorteko? Alde batetik bai lagun berriak itxozulako, baina beste batetik ikastera eta perez ematen dago. Zu gogotxu zinguzen Ekaitz, hona etorteko edo prixeik ez Antzula izteko? Bai, prixeik ez. Lagunak itxeko aukeraik eukiduzu eta gueneko? Bai, bastante. Ondo hartu zaitxu orduan ikasle Barrixek, ikaskide Barrixek? Bai, bastante. Irakasli eze pentsau, zeuri? Ba oso jatorrak dira danak, eta ondo esplikatzotzu gauza bakoitza. Oso ondo. Goxien goxe jaikitza zauze, autobusien etorten zaie, eta zemuz moldatzen zare autobusien etorten, horbe igerriko zuen, diferentzia. Bai, porque alde batetik goiaz guta bat handixeuak, eta dano batera goiaz, dano junto eta alborotua sortzen alde batetik. Zorotan jaikizara, Ekaitz? Zeiterdietan. Zeiterdietan, eta lehen haue Antzulan eskolan zengu zenien, zorotan jaikitzen zinean? 8 Oi, horre gertzen da baldia. Eta gero etxera zordutan aileoko zarie? Ba, hemendik ordu bisek eta 20 aldera. Eskerrik asko bixori, eta zandakoa, ondo jarraitu. Ipintza Institutoko liburutegi izan, gauze, ontxe. Eta Elgetako ikasliak ditugu 13 ikasle berri etorri di Elgetatik, eta horietako birekin gauze haine justu Lurregi Zabal eta Nora de Begarekin. Egunon bixori? Egunon. Ondo? Bai. Ontxe, ondion, astebete dala zizarie ikastetxe Barrixeme, ze zentzazio deukutzue? Ona, bai. Gusto jatzu? Bai, lehenengotan pixkat urduri, baina gero ondo martxi hartu. Zela hartu zaituzte gainetzeko ikaskidiek? Ondo, betik moan. Bai? Hau ondixe da, Elgetako ikastetxien aldien. Zertan igertzen dozue diferentzia? Ba, pertsona gehiago gelan eta sarata gehiago eta hola. Erekinak dago gizonez, batetik esan duzu jente gehiago dagoela, zarata gehiago bai, baina gauza gehiago be badauz, Elgetako eskolan etzeusenak. Ez dakite, adibidez zedan guztau jatzun toki bat, hemen. Ez dakite zauketako aukiri izan duzun, ondion? Ondio, ez asko. Badauz zuritako lan guztoko toki bat? Bueno, usto gimnasizua. Bai, atentzioa itxu ezta. Irakasli dago gizonez ze pentsa batzuen? Oso makoak. Oso jatorrak? Bai. Bai.
Goxien goiz jaikitza gozare, ez dakit loguretute etorten zarien, zezu epe autobuzin, torte zarien. Bai, logure pixkatekin bahare. Ba, oin eskolatik atara zaituztegu, pozik horreatik. Bai, Zertan zingu zen, eskola ikaslatik atara zaituztegunean? ni matematikan. Zu beste eskola baten zauz, beste gela baten? Ni inglesian, Eta oinen nora zoiezu? klasera, Da, zeukiko dozuiteko oin? inglesa. Inglesa. Inglesetik inglesera orduan? Bai, Ados. Eta zu? Ba, mate edo naturzientziak, ez dakit. Gogotsu zauze, ikasturte barri honetako? Bai, bai, Bai. bai. Gozatu deizuela, asko ikasi deizuela. Eskerrik asko bixori. Zazpigarren ikasturtea ingo dau Ipintza Institutuan Jone Aiastuik. Irakasle lanetan jarduten dau ikasle izandakoa da hemen, eta koordinatzaile lanetan ere bai. DBH bat eta bigarren mailako koordinatzaile lanetan. Horrek esan gure dau, ikasle barrixekin hartu eman zuzena izaten dagoela. Ez daki baina, dagoeneko astirik euki dauen Jone Aiastu egunon. Egunon eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko ondo hartziarren. Ez dakita aukerarik euki dozun ikasle berrixek ezauketako, ondione azte bete bestaroi ezulako funtzionamenduen esan digu, baina hola, orokorrin galdetuta, zein presio emoten dutzu? Bueno, beti bezala nik uste dut ikusten ditugula hasiera batean apur bat urduri, keskatuta taldekatze berriarekin, eta baina normala da. Eta bai euki dutela tartia beraiekin egoteko, lehenengo egunetan prestatzen ditugulako harrerako, jolas eta jarduera berezi batzuk, eta saiatzen naiz gelas-gela juten pixkat ikusteko girua nolakoa dan. Eta ikusi ditut urduri, baina segitxuan hartu dute martxa eta ondo. Gu izan berri gara, Elgetako eta Antzolako ikasliekin, DBH lehengo mailara etorri dienak, badakigu mailara berera Angiozarko eskola txikikuak etorri diela. Zeintzuk izaten dia holan modu olokorrien galdetu da joan, geixen bat ikasle berri begira izeten dituzuen keskak edo zertan jartzen duzuen berezik fokue? Bai. Nik uste hor saiatzen garela aurretik prestatzen apur bat beraien etorrera hori edo, eta aztenga aurreko ikasturteko otsailean edo matrikulazio kanpainan. Hor bizitatzen ditugu ikastetxe desberdinak, jutenga zuzendaritzatik bikide, eta egiten dugu azalpentxo bat, eta ezagutzen ditugu. Eta, saiatzen garena da pixkat, igual, azkenean uste dugu ezin dela saiestu ikasturte hasierako talka edo momentu urduritasun hori eta kezka hori. Baina saiatzen gara pixka gradualki egiten. Orduan, gero apirila maiatza aldera gonbidatzen ditugu ikasleak ipintzara, eta hor egiten dugu bizita gidatu bat, lehenengo mailako ikaslek gidatua. Orduan, etortzen badia adibidez Elgetakoak, aukeratzen ditugu, voluntario batzuk aurkezten dira Elgetakoak, eta beraiek egiten dute bizita gidatua. Eta, hori aurretik ere aurreko ikasturtean egiten zen, baina pentsatu ginen sartu behar zala pixkat zerbait ludikoagoa edo, zebestela etortzen direnean oso urduri egoten dira, eta ez dakite zer galdetu, ez dakite norekin hitz egin. Orduan sartu dugun berrikuntza bat edo da, ikasturte amaieran ekainean egiten dugula ginkana bat. Eta hor gonbidatzen ditugu ikasle berri danak, berriak izango dienak urrengo ikasturtean, etortzen dira, eta taldeka ginkana baten parte hartzen dute. Pixkat beste modu baten ezagutzeko ikastetxea. Hau dana, zu azaltzen zabitzen moduen harrera plan bate badozue, emeurekin, Mondragon Unibertsitatearekin egin dozue elkarlanien igaro bide deiketan dane ekimena, hortan datza hain justu, oin emoten zabitzien pausuak. Zertan lagundu dutzu horrek? Hori da, hau izan zen prozesu bat hasi zena 2019an, eta sartu ginen San Martin LH-ko ikastetxea eta gu. Eta izan zen bi ikasturteko edo prozesu bat, izan zela hausnarketa partekatu bat elkarrekin, ikusi ginen pixkat nondik nora jo eta zeintzu zian guretzat lehentasunak edo, eta adostu ginen harrera plan hau. Orduan 2021 urtetik aurrera da harrera plan hau jarraitzen duguna. Izan gara esan dugun moduan lau ikaslekin eta guk, zango nuke gustora, ezo maue ditugula, eta irakasleak oso jatorrak esan dago, ez da gutxi horintzutia, ez da?
Bai, nik uste dut guretzat ere dala lehentasun bat, ez? Ikasturte hasieran goxotasunez hartzea ikasleak, gero ikasturtea aurrera doain enean eta nire lana askotan izaten dela ikaslekin hartu eman zuzena eukitzea. Eta hori bai gustatuko litzaidakela komentatzea, dela gehien bat zuzendaritzak egin duen apustuagatik edo aukeragatik izan dela, lehentasun bezala markatzea ikasleen ongizatea eta egiten diegun jarraipena. Banimo, Jon, dagoeneko lanaztien erdixen bagauz, eguazten dalako, ondo bukatu deizula aztia eta alakotxe izan dela ikasturtia. Gu betorri gare, ipintza institutuko ikasle berrixekin elkartzera eta aitortuko dugu. Gu ondo hartuak sentirue garela horregatik bada. Eskerrik asko, Jon, egun politxe izan deizula. Berdin, mila esker zuei.